Goizeko ordu 2:58 pronostikoak betez, Peñak eta Salaberrik 22 eta 16 irabazi diete Rekalde eta Bikuñari, Amorebieta laugarrena pilotalekuan binakako beseri txapelketako final laurdenetako ligaiskako 7. jardunaldiko laugarren eta azken norgehiagoka izan da gaurkoa, eta aipatu bezala Peñak eta Morga Etxebarriak irabazi dute norgehiagoka. Gaur Aimar Morga Etxebarria herriko semea Ruben Salaberriren ordez sartu da, ikusten ari ginen aurreko asteetan ere Ruben Salaberri oker zebilela, bai eskuinez, bai ezkerrez, eta behar da esku horiek ez zituen santu euneko eunean edukiko, eta ondorioz aste honetan ez jokatzea erabaki du Fuenmaiorko atzelariak, eta esan erabaki ona, nik uste esan bezala esku hori getzedudelako batere ongi, erabat Salaberriren mailako pilotari batek galtzeko zenbait pilota batere misteriori gabea galtzen zituen, eta beraz badirudi arrazoren bat edo bazuela, eta ondorioz Aimar Morga Etxebarria aritu da bere ordez. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik Peñak eta Salaberrik galdu egin zutela Logroñoko Adarragan Dario eta Lozaren aurka, eta Rekaldek eta Bikuñak ere galdu egin zuten Gasteizko eta pilotalekuan Senar eta Ugartemendiaren aurka. Beraz, bikoteak oso dinamika antzekoetan iritsi dira, biak ez dinamika oso positiboan, eta hasieran batez ere Aimar Morga Etxebarriaren maila ikusgarria izan da, Eguberri egunez, itzulitzen Eibarko astelena pilotalekuan Amorebi eta Etxanoko atzelaria, lesio luze baten ostean, eta gaurkoan benetan maila bikaina eman du, badakigu ez dela kolpez hausten duen pilotaria, baina atzean defentsan eta berme handia emanez, norgehiagoka gogortuz oso ongi aritu da. Eta aldiz hasieran erabat oker aritu dena Xabi Rekalde izan da, ezkerrez pilota asko galdu ditu, opari gehiegi egin ditu, eta ondorioz 9 eta 3 aurreratu dira Peña eta Morga Etxebarria. Jon Ander Peña oso ongi jokatzen aritu da, oro har partida ona egin du Tolosako aurrelariak, kontuan izanik atzean teoria mailan behintzat Inigo Bikuñak dominatu behar zuela, eta halaxe izan da partidaren zati handi xamar batean behintzat, aurrean ez ditu abagune asko eduki, baina praktiko jokatu du Tolosako aurrelariak, eta ondorioz Xabi Rekalde ere oker aritu da, eta 9 eta 3, baina berehala iritsi edo hurbildu dira markagailuan Rekalde eta Bikuña ere. Orriñigo atzean dominatzen hasi da, ondorioz Xabik ere aurrean beste abiadura batekin mugitu du pilota, eta ekarri dute partida, etzen erraza. 12 eta 7 iritsi dira lehen etenaldira, oker ez baldin banago, eta bigarren zatian ere hurbildu dira, baina kasu honetan Inigo Bikuñak une erabakigarrietan pilota batzu galdu ditu, eta hortxe egon da partidaren gakoa. Morga Etxebarriak zuzen eta egoki jarraitu du, bai defentsan, bai eskuinez sekulako elegantziarekin mugitzen du pilota, arro ipiniz eta Rekalderi aukera garbiak utzi gabe, Peñak ere egoki jokatzen jarraitu du, eta aldiz Inigo Bikuña okertu da, eta Rekalde eta Bikuñak alde horretatik daukate arazoa, eta horrela badakigu 22 iristea ez dela batere gauza xamurra, ez. Alde batetik Rekaldek lehen zatian opari asko egin ditu, bigarrenean Bikuñak, baina biak ala biak batera ongi jokatzen edo egoki jokatzen mintzat ez ditugu ikusi partida osoan zehar, eta hori horrela izanik oso zaila da partidak batetik lehiatzea eta bestetik 22 iristea. Horregatik 18 eta 14 bizirik iritsi dira da ere partidaren azken zatira, baina 16 eta 19ko horretan gero da Inigo Bikuñak ere pare bat pilota galdu ditu, eta azkenerako 22 eta 16 garaipen oso garrantzitsua Peña Salaberri bikotean entzat goiko postu horiei begira. Gaurkoan Ruben gabe Aimar Morga Etxebarriak eskuratu du puntua, espero dugu eta desio dugu datorren astean Ruben Salaberria kantxetan ikusi ahal izatea. 4. puntua eskuratu dute, eta aldiz Rekalde eta Bikuña zuloan dira, eta
Zubizarreta eta Aranguren eta okerrezpanago beste bigoteren bat ere badute hor, Zubizarreta Aranguren eta Senar Ugartemendia uste du direla, bai hori da, Zubizarreta eta Aranguren eta Senar eta Ugartemendia hortxe dituzte, puntu bakar batera eta horri eutsi beharko diote hurrengo norgehiagokak motivazioarekin hartzeko, jada lehen bi postuak ezinezkoak dituzte, lehen intzulian partida bakarra irabazirik, ea playoffetan sartzeko aukera duten. Gogoratu beraz, Peñak eta Morga Etxebarriak 22, Rekaldek eta Bikuñak 16 Amorebieta.